Kaixo lagunok! Gaur musika denda iragarkia egin badizuegu. Kaixo, ni Aitor naiz eta umea izango naiz. Kaixo, ni Unai naiz eta umea izango naiz. Kaixo, ni Ana naiz eta iragarki honetan musika dendako erosle bat izango naiz. Kaixo, ni Euri naiz eta iragarki honetan dendaria izango naiz. Musikenera joango naiz pianoko klase batzuk eskatzera. Kaixo! Kaixo! Pianoko klase batzuk nahiko nitun. Bale, zure izena? Ana Elizondo Felipe. Bale, martxoan hasiko gara, asteartetan izango dira klase. Bale. Bueno, agur, eskerrik asko. Kaixo umea, kaixo. Badakizuten non egon naiz. Musikenen egon naiz eta pianoko klase batzuk egingo ditut. Hurrengo egunean aldidazu ekarri txirula bat eta niri gitarra bat. Bale, ekarriko dizuet. Bueno, lotara noa. 5 minututan igo lotara, Bai. Agur. Eta pianoko klaseak hasi ziren. Bueno, abesten ziren, ez? Bai, hori bertan. Venga, bukatu. Kaixo. Kaixo. Bueno. Zer dakizu? Daki eta besti bat. Hau daki. Erakutsiko didatu beste abesti bat. Bai, noski. Hau ikasi nahi dut. Venga. Eta pianoko klaseak bukatu ziren. Venga, ja bukatu dira klaseak. Bueno, eskerrik asko. Gauza bat, nahiko nuke erosi bi txirula eta bi gitarra. Bale, hemen ditut 3 txirula. Biak mutilak, así que hauek hartuko ditut. Bale, eta gitarra bat dut hemen. Modelo hau da ondo. Oso ona. Bai, Hoberenak dira. bai, bale, hau. Bakarrik daukazu bat, eske bi beharko ditun. Ez, laizzer egitzeko naiz, bai. Bale, oso ondo. Bueno, Agur. Eta dena guztira, eta liburuekin etortzen dira. Tori. eskerrik asko. Bueno, zenbat izango zen guztira? 150. Bale, hurrengo egunean ekarriko dizut dena. Bale, Agur. Kaixo umea. Kaixo. Begira, ekarri dezuet zure nahi zenuten txirula. Baina gitarrak bakarri zeuden bat orduan hurrengo egunean iritsiko dira. Txau. Eta hau. Bueno, gustatzen zaizue? Bai. Eta musikenera joan zen piano bat erostera. Kaixo. Kaixo, zer nahi zu? Piano bat nahiko nuke erosi, eske nire umea daukate beste instrumentu batzuk eta nire gustatzen zait pianoa. Bale, zer nahi pianoa? Ona? Da ona? Bai, oso ona da, berria. Bale. Nahi duzu? Bale, zenbat balio du? Orain prezio erdietan baude, orduan 150. Bale, oso ondo. Bueno, hurrengo egunean etorriko naiz. Bale, Agur. Eta gitarra etorri zaizu. Zaitorri da. Eskerrik asko. Kaixo umeak. Kaixo. Gitarra bat ekarri dizuet, hurrengo etorriko da nire pianoarekin, bale? Bale. Oraingo zaduzute erabilian, bale? Bale. Marka honen zen eta gainez prezioz oso ondo zegoen. Bueno, gogoratu 5 minututan ohera, umea? Agur. Agur, Loida. Kaixo? Kaixo, zure pedido dago. Bale, eskerrik asko. Agur. Bueno, dirua emango dizut. Benakar. Tori. Eskerrik asko. Bueno, agur. Agur.
dut.